Egunon, bideo honetan erroketen arteko batuketa egin daitekeen ala ez ikusiko dugu. Lehenengo galdera hauxe da, edozein erroketa pare batu daiteke? Hauen batura zein izango zen? Eta beste bi hauen batura, hirugarren adibidea. Hauen batura espresio bakar baten bidez adieraz daiteke, eta beste hau. Lehenengo batuketaren emaitza erro zazpi al da? Kalkulagailuaz espresio hamartarrak kalkulatzen baditugu, emaitza eta erro zazpiren emaitza ezberdina dela ikusiko dugu, orduan ez da erro zazpi. Eta nola egin kenketa hau? Emaitza hau da? Beste hau alda? Orduan nola egin? Eta hau egin daiteke, laugarren egin aldaiteke, hau da jarraitu behar dugun irizpidea. Bi erro batu ahal izateko, errokari berdina izan behar dute erroek. Adibidez, erro bi eta erro bost ezin dira batu. Bi erro bi ken hiru erro bi ezin da burutu zergatik bigarren erroa eta hirugarren erroa daukagulako. Aldiz, bi erro bi eta bat zati hiru erro bi, horien arteko kenketa egin daiteke. Errokari berbera daukagulako. Nola egingo genuke kenketa? Zenbat aldiz izango genuke erro bi aldiz hemen, ken eren bat aldiz hemen, bi ken eren bat aldiz erro bi daukagu. Eragiketa hau eginda, guztira eren erro bi izango genuke. Eta eragiketa hau egin alda, hasiera batean ezetz ematen du errokari hau eta beste hau ezberdina direlako. Zaila gaitezen, erro 12 beste era batetan adieraz dezakegu. Nola? 12 zenbakiaren faktorizazioa bi berbi bider hiru da. Bi berbi hori errotik atea daiteke, bider bi erro hiru geratuta. Erro 86 beste aldetik ere beste era batetan adieraz daiteke. 86 zenbakiaren faktorizazioa hauxe da. Bider zortzi, bider hiru. Bider zortzi faktore hori errotik atera daiteke bider lau bezala. Beraz, lehenengo batu gaian erro hiru errokarria geratzen da, eta bigarren batu gaian erro hiru errokaria geratzen da baita. Beraz, kenketa egin alda. Lau erro hiru izango genuke, ken 16 bider hiru zortziren erro hiru. Kenketa eginda, emaitza -8 erro hiru izango zen. Eragiketa egin dugu eta adierazpen bakar batez adierazi dugu emaitza. Orain zure txanda. Egin batuketa eta kenketa hauek eta eman emaitza errokari bakarra erabilita.